Ura da, gu gara. Zein azkar zaharkitzen diren azpiegiturak. Ur hornidura eta saneamendu azpiegitura batzuk eraikitzerakoan, etzen aurreikusi zein azkar zaharkituko ziren. Jabetu barik gainera, urtez urte lanean izateko, zenbateko dirutza xahutzen den. Azpiegitura horiek erabilgarri izateko, eraikitzean gastatutakoaren hirukoitza xahutzen da, urteak joan urteak etorri. Baina azpiegiturok zaindu ezean, pikutara. Eta geuk ordaindu beharko ditugu, erruz ordaindu ere. Eta kaltea eragingo dio ibai, ezegune edota itsasadarren bati. Orain urte batzuk, araztegi bat eraiki ondoren, udalak ez zuen egoki kudeatu. 30 urteren bueltan, araztegiak kale egin eta araztegi berri bat egin behar izan zitzaien. Behin azpiegiturak eraikitakoan, ezinbestekoa dugu epe luzera begira ondo kudeatzea. Merkexeago izateaz gain, ibaiek eta bertako biztanleek biziki eskertuko digute.